Euskaltelen Zuntza Max. Zuntza potentzia maximoan. Eskuratu Wi-Fi 6 duen Zuntza Max. Mugikorra giga mugagabeekin eta telebista hilean 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 17 LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna da gaur eta LGTBI mugimenduak kezkatuta agertu da gorroto diskurtzaren igoeragatik eta baita komunikabide kolektibo horien aurkako erasoei ematen dieten trataeragatik ere. LGTBI kolektiboaren aurkako erasoen gorakadaz ohartarazi du ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak. Sexu orientazioaren eta genero identitatearen aurka izandako gertakariei buruzko 5. txostena aurkeztu zuen atzo Gasteizen eta azaldu dute intzidentziak hirukoiztu egin direla 2017 urtean informazioa biltzen hasi zirenetik. Eraso transfoboen gorakada ohartarazi du ere behatokiak eta diputatuen kongresuan translegea tramitatzean sortu zen gorroto giroari egotzi diote igoera hori. Kaixo guztioi eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 17 ditu gaur, aste artea da eta esan dugun bezala LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna da gaur. Gasteizera joko dugu laster informazio gehiagoren bila, baina aurretik beste lerroburu bat izan ere gaurkoan Madrilgo ministroen kontseiluak osasun sexualaren legea edo abortuaren legea bezala ezagutzen dena erreformatzeko aurreproiektua onartuko duelako. Hain zuzen ere, esan bezala gaur onartzekoa da lege hori, eta zirriborroak hainbat eskubide aitortuko ditu. Hala nola, hileko mingarriak dituztenek baja eskatu ahalko dute, eta haurdunaldia eten nahi dutenek oztopo gutxiago izango dituzte. Nola nahi ere, hasierako asmo batzuetan atzera egin behar izan du Berdintasun Ministerioak, PSOErekin egindako negoziazioen ostean. Hileko produktuen bezak bere horretan jarraituko du beraz, 10%, tasa larrosa deitu izan dena, 4% jaisteko edo guztiz kentzeko proposamena zuen Berdintasun Ministerioak, baina oraingoz ez da adostasunik izan. Gainera, erditu aurretik baimena haurdunaldiaren 39. astetik aurrera izango da, eta ez 36. aurrera. Arestian aipatu dugu, ikusgunen salatutako eraso LGTBI fobikoak laukoiztu egin direla 4 urtean, hala adierazi duten aurkeztu berri duten 5. txostenan, eta bada atzokoan bertan eraso homofobo bat zelatu zuten Uribarri Ganboako urtegira. Gasteizera goaz, hain zuzen, bertan dugulako Estilana lankidea informazio gehiagorekin. Sare sozialetan jakinarazi duten arabera, igande arratsaldean Arroiabeko hondartza nudistan bikotekidearekin zebilen gazte bat, harri batekin eraso eta marikonde mierda oiukatu diote. Horren harira gaur homofobiaren aurkako nazioarteko eguna izanik, ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak Gasteizen sexu orientazioaren eta genero identitatearen aurka izandako gertakariei buruzko 5. txostena argitaratu du. Datu horien arabera, 2021 intzidentzia LGTBI fobiko gehien izan dituen urtea izan da, izan ere guztira 27 kasu erregistratu dira Araban, gehienak Gasteizen. Horrekin batera ikusgunek transfobiak ere gora egin duera adierazi du.
Eta gai zaldatuta, ekonomiaren alorrean Arabako Metalak grebara deitu du biharko hitzarmen kolektibo duin baten alde, ez da esti. Arabako metalgintza sektoreko 20.000 langile inguru deituta daude, grebara deituta daude, asteazkenean, maiatzaren 18an, 24an eta 26an deitutako 3 greba eguneko lehenarekin. Goizeko 5 eta 4 denean hasiko dira piketeak Mercedesen eta 11:30 abiatuko da Bilbo plazatik manifestazioa. Adostutako 9 aldarrikapenen artean, gutxieneko soldata 1.400 euroan jartzea, lanaldia murriztea eta lan osasuna bermatzeko neurriak ezartzea eskatzen dute langileek. Bestalde, Bizkaian ere greba egingo du metalgintzak, lan hitzarmenaren negoziazioa luzatzen bada. Lan jardunaldiaren beherapena, lan osasuna, berdintasuna, lan duina, lortuko dugu. Luchamos por unas condiciones laborales justas. ¡Aurrera! Eta Bizkaiako metalgintzak ere grebara deituko duela iragarri du, baldin eta itunaren negoziaketa luzatzen baldin bada. Izan ere, atzokoan hain zuzen ere izan zuten 7. bilera, Bizkaiko metalgintzako patronalak eta sindikatuek, eta plataforma amankomuna osatu dute sindikatuek negoziazio hori bideratzeko. Marta Ayala, Comisiones Obreraseko ordezkaria atzoko bilerari buruz. Gaur, Bizkaiko metalaren 7. bilera, negoziazio bilera izan dugu. Comisiones Obreras beste sindikatuekin batera, plataforma bateratua aurkeztu dugu. Beharrezkoa da soldatak eta eskubideak eguneratzea. Horregatik, patronalari erantzun azkarra exigitzen diogu. Aurrera! Eta 22 egun greban egon ondoren, Irizar e-mobilitiko langile batzordeak eta zuzendaritzak enpresako lan itun berria sinatu dute, beraz, greba mugagabea bertan bera utzi dute, eta gaur itzuli dira langileak lanera. Eta politika alorrean, EAJak eta Espainiako gobernuak akordio bat erdietzi dute, ikus-entzunezko legeari, lege proiektuari zenbait zuzenketa txertatzeko. Ez da, Udane Arbeo? Ikus-entzunezkoen legeari zuzenketa sorta bat gehituko dio EAJak. Hain justu jeltzalek eta Espainiako gobernuak adostu dute legeari 55 zuzenketa txertatzea. Jeltzalek jakinarazi dute alderdiaren 3 helburu nagusiak lortu dituztela eta horien artean dira autogobernua babestea, EITBren autonomiari eustea eta ikus-entzunezkoen marko berrian euskararen presentzia areagotzea. Esan bezala 55 zuzenketa txertatuko dituzte, adostu dute 55 zuzenketa txertatzea eta Joseba Agirretxea diputatuak eman ditu akordioaren xehetasun gehiago jakinarazi du EAJak 58 zuzenketa aurkeztu zituztela, 58 zuzenketa partzial eta horietatik 55 adostu dituztela Espainiako
gobernuarekin. Adierazi du beste 10 zuzenketea adosteko bidean direla eta elkarrizketan adri direla izan ere ostegunera arteko epea dute horretarako, orduan itxiko baitute lege proiektua zehazteko epea gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordean. Testuinguru honetan Aitor Esteban Espainiako gobernuko EAJko bozeramaileak adierazi duenez akordioak haien nahiak ase ditu, baina ideala ez da. Beraz, uste dut lortu indugula alde batetik autogobernuare babesa, lortu dugule EITB-ko autonomia mantentzia eta gero ikusentzunezko marko barrien euskararen presentzia areagotu dugule. Beraz, ez da guk egingo genduan legea, baina akordioa ontzat emoten dugu eta uste dugu gure 3 helburu horiek babestu dugu zela. Eta hizkuntza ari garela, korrikaren ondotik helduko da aurten ere Euskaraldia, hain zuzen 2022ko azaroaren 18tik abenduaren 2 bitartean ospatuko da eta xehetasun guztiak emango dizkigu jarraian. Goiatz Urkijok Euskaraldiaren koordinatzaileak pantaiaren bestaldean daukagu, eguerdion. Eguerdion bai. Beraz, aurten esan daiteke hitzen eta ekintzen urtea izango dela, ezta? Pandemiaren 2 urte luze hauen ondoren eta gainera zenolako inpaktua izan duen euskaran, ez, guzti honek. Bai, esango nuke guretzat, ez, norbanakoetzat bezala euskararentzat ere urte zailak izan direla azken 2 hauek. Eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, ez? Ustut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2020ko Euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, ez? Eta esango nuke Euskaraldiaren 2. edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ez? Ariketa bera egitea horrelako baldintzetan. Behin eta berriro errepikatu dugu, azken urteetan, bizi ere egin dugu, gure harreman sozialak mugatuta, ez, egon direla, eta horrek noski, aipatu duzun bezala, euskararengan zuzeneko eragina izan du. Eta horren adibidez, azken 2 urteetan Euskaraldia batzordeak, eta noski orokorrean euskalgintza antolatuaren lana normaltasunez garatzeko zailtasunak egon direla. Baina, argia ere ikusi dugu, ez? Ikusten ari garelako, batez ere azken aste eta hilabeteetan, gizarte aktibazioa berpizten ari dela, ez? Ekimen mota ezberdinen artean, korrika aipatu duzuzu, 22. korrika jendetsua bezain gogoangarria izan da, herri urratsek ere parada paregabea, ez? Eta giro paregabea ekarri zuen, eta ikusten ari gara jendartearen aldetik ere erantzun indartsu bat ematen ari dela, ez? Kaleak hartzeko beharra eta gogoa ikusten dugu, eta nahiko genuke beraz energia eta aktibazio olatu hau, ez? Euskaraldira ekarri, Euskaraldia bitartean ere bizirik mantendu, horrela berretxiko dugulako, ez? Urte hasieran aipatu genuen 2022. Urtea hitza eta ekintzaren urtea izango dela. Hori da, eta esaten duzun bezala, Euskara kalean dela berriro ere, ezta? Eta aurten, aurrekoetan bezala, Euskaraldiaren helburua izango da hizkuntza ohituretan eragitea, baina horrez gain beste helbururik alda aurten? Bai, badauzkagu beste helburu batzuk. Eta, lehenengoa ez, zuk aipatu duzun helburu orokor horrekin lotuta nahi dugulako, bai norbanakoek eta baita entitateek urrats berriak ematea, ez? Hau da, ariketaren portaeretan sakontzea eta erabileran jauzi kualitatiboa ematea, ez? Parte hartzea ere edatu nahiko genuke, bai ahobiziena, bai belarri prestena, eta noski ariguneena ere, ez? Gehiago izatea nahiko genuke, ulertzen dugulako eta sinisten dugulako arigunei esker herritar multzo berri eta gehiagotara iristen garela, ez? Eta beraz, gure helburuetako bat ere izango da entitateetan ariguneak edatzearena. Aurtengo beste helburu sakon bat ere izango da, eta horretan jarriko ditugu indarrak, lorpenei arreta berezia eskainiz, ez? Bai norbanako eta bai entitateek
emate dituzten urrats berri horiek identifikatu nahi ditugu, gizarteratu nahi ditugu eta biztaratu nahi ditugu, ez? Azken finean, jendarteak ikusi dezan Euskaraldia tresna eraginkorra dela. Eta, ariketa ere modu erosoan eta modu eraginkorrean aurrera eramateko ahalegina egingo dugu, norbanako zein entitatei ere tresnak, baliabideak, aholkuak eskainiz. Eta, noski gero, ez amaitzeko, beste barik ezatea, baita batzordeak indartzen jarraituko dugula, ez? Izan da gure hasierako helburuetakoa, lehenengo ediziotik, eta nahi dugu, lortuko den, ez? Edo sortuko den energia sozial hori ere egonkortzea. Beraz, antolatzen lanetan ibiliko zarete murgilduta dagoeneko, hilabete batzuk besterik ez direlako falta hasteko Euskaraldia berriro ere, eta gogoratu dezagun, ez? Esaten zenuenaren hildotik, jendartearen antolaketa prozesu horretan parte hartzea ere bere biziko garrantzia duela. Bai, hori da, eta horren adibide da, ari direla, ez? Batzordean hasi dira, herri aurtengo Euskaraldia aurkezten, 3. Euskaraldia prestatzeko euren plangintza propioak sortzen, beste hainbat herritan, korrikako aktibazio olatu horri esker, batzordeak martxan jartzen ari dira orain momentu honetan, eta jende berria batzordetara erakartzen, ez? Orduan, hemendik ere deia, norbanakoei ere, nahi eta gogoa baldin badute, euren herri edo inguruetako batzordeetan parte hartzen, ez? Euskaraldia aurrera eramateko. Bihar ere, egun garrantzitsua izango da, maiatzaren 18an entitateen izen ematea zabalduko dugulako, eta, entitateak ere gutxinaka hasiko dira, euren izen emateak egiten, aurreko edizioan parte hartu zutenek ere aukera izango dute bihartik aurrera euren datuak berresteko, datu horiek eguneratzeko, eta horretan ere, batzordek bere biziko garrantzia daukate, beraiek ez egiten dutelako zuzeneko harreman hori tokian tokiko entitateekin. Eta gero ja, udazkenean, irailaren 28an zabalduko dugu, arigunetan parte hartzen ez duten norbanakoen, hau bizita belarri presten izen ematea, ez? Orduan izango da, izen emate horren txanda. Eta, lehen aipatu da moduan, gure helburua izango da, bai norbanako hauek eta bai entitate hauek, ariketa eroso eta ondo egiteko, tresnak eskaintzea. Dei horiek luzatuta, eta zain geldituko gara berri gehiagoren zain. Goiatz Urkijo, eskerrik asko gaurkoan gurekin izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta bestalde, beste gai bati heldu behar diogu, izan ere Euskal Errepublikaren aldeko ehun mugimenduak burujabetza ekintza masiboa iragarri du. Data badago jarrita, ekainaren 4an izango da hain zuzen ere. Ehunek deitutako lehen burujabetza ekintza masiboa izango litzateke, ekainaren 4koa, burujabetza iraultzari hasiera eman nahi diona. Irungo Fikoban izango da, eta herritarrei dei egin diete ekitaldira mozorratuta joateko. Hitzordua larun batean iragarri zuen ehun mugimenduak, Donostian egindako ekitaldi batean. Eta egun berean, David Fernández, Asamblea Nazional Katalaneko lehendakari ordea eta Unai Apaolaza, ehuneko kidearen arteko solastaldea ere antolatu zuten, Euskal eta Katalan Errepublikai buruz hausnartzeko. Ehun mugimenduak deitutako burujabetza ekintza horri buruz hitz egiteko, eta baita ere aurreko larun batean izan zen solastaldi horri buruzko hausnarketak plazaratzeko, batekingo dugu pantaiaren bestaldean daukagolako Unai Apaolaza, ehun mugimenduko kidea, eguerdion. Bai, kaixo, eguerdion. Nola erdietzi Euskal eta Katalan Errepublikak? Pixka bat, galdera horren arira egon zineten solasten, zu eta David Fernández, ANS-eko lehendakari ordea, aurreko larun batean, suposatzen dut, ordu luzez hitz egin zenutela, baina labur bildu daiteke nolabait zerk eman zuen hausnarketa horrek? Bai, lehenik eta behin, mainguru hau jarri gendun, egin gendun batez ere entzuten eztan diskurso bat, ezta? Eta zena diskurso hori, pixka bat partio politikon kosmobiziotik aratago dijoana eta Euskal Errepublikaz ari dana, ez? Normalean beti politikaz ari gerenean eta Euskal Errepublikaren kontutaz ari gerenean beti alderdi politikoen galbaitik pasatuta ulertzen dugu dena, ezta? Eta pixka hortik alde egiteko eta beste diskurso bat entzuteko antolatu genduen, ezta? Eta gainera berezia izan zen zergatik, ez genuelako gaztelera erabili, ezta? Berak nik euskaraz egin nuen eta berak katalanez egin zuen.
eta gero itzultzailea izan genuen, ezta? Beraz, horre bai burujabetza ekintza moduko bat ere izan zen, ezta? Eta ze azpimarratuko nuken, Davidek esan zunetik, nik uste dut kosmobizio iguala daukagula edo oso antzekoa, bai? Batez ere, guk bosteko izeneko gure ideologia markatzen dituzten 5 punto ditugu, uste dut, Davidek esaten zuenan, zegoen bosteko hori, ezta? Eta, bostekoak esaten dugu txora oso simple, Espainian ezin dela, herritar antolatuek izan barrutela agenda gilda, horrelako zuk eta horre bastante sintonia ideologikoa edo eukiren duen, ezta? Eta gero gainera, nik uste dut ere esan zituela, denok edo hemen euskaren pentsatzen ditugun gauzak, baina askotan esatera trabitzen ez geranak, ez? Eta, Davidek bere hautan esan zuen, gainera ANF-ko bigarrena da, ez da edonor, eta oso hitzaldi nik uste dut politia izan zela, atipikoa, oso sinzeroa eta oso gauza, indartsuak esan zirelako. Berarekin ere bat egingo dugu laster, beraz beraotik ere jakingo dugu zer eman zuen solasaldi horrek, beraz esan daiteke hausnarketa irekita dagoela, helburua behintzat argia dela, eta data eta itzordua jarrita duzuela behintzat ekainaren 4ean egingo duzuelako lehen burujabetza ekintza masibo hori, ez dakit zerbait aurreratu dezakezun? Aurreratu bakarrik zera izango dela burujabetza ekintza bat, eta hori da gu burujabetza iraultzaren barruan sartzen dugun zerbait da, eta burujabetza iraultza da azkenean gureak diren burujabetza horiek praktikara eramaten modu natural batez, ezta? Azkenean obedientzia ekintza bat izango da, jendearen gehiengo oso zabal bat oso ados egongo den zerbait egingo dugu, beraz jendearen nahi horreri obeditu ingo diogu, inungo arriskurik ez duena izango, bertaratzen derentzako hori esan nahi dugu, eta oso indartsua, interesantea, bertaratuko direnak emozionatuko dituena, eta alaia ere bai. Horregatik eskatzen dugu, jendean mozorrotuta fundadila, ekintza alai bat izango da, eta, ondo pasatuko degula, eta gainera, lehengo burujabetza ekintza ingo degula, ez? Eta horrek nik uste dut nola baite aldundu ingo baitula, eta pixka bat indarra ere emango digula. Itzordu horren zain geldituko gara, adi, zer ematen duen ekainaren 4 horrek, Unaia Paolaza, mila esker beste behin gurean izategatik. Mila esker zuei. Aio. Eta esan dugu, Unaia Paolazarekin batera, larun batean bertan Donostian izan zela ere David Fernández, ANS-eko lehendakari ordea, eta pantaiaren beste aldean dugu hain zuzen ere, katalanez arituko da bera, saiatuko gara zuzenean estandakoak biltzen, eta agurtuko dugu besterik gabe, eguerdion David Fernández, bon dia, benvingut. Bon dia, moltes gràcies. Kataluniako egoerari buruz, galdetuko dizugu lehenik eta behin, urriaren 1eko independentzia aldarrikapenetik gaur arte, eazte nolako hausnarketa egiten duzuen, ez? Batez ere, Generalitateko gobernuak eta PSOE-ren arteko harremanaz, eta inoiz heltzen ez den elkarrizketa mahai horretaz. Hola? Sí, le pedía que li preguntarem primer per la situació a Catalunya des de la declaració d'independència del 1 d'octubre fins avui dia, quina reflexió feu, no? Sobretot, què penseu sobre la relació del govern amb el PSOE i la mesa de diàleg que mai arriba? Doncs mira, el que pensem és que el govern de Catalunya actualment s'està fent trampes al solitari, que realment ens estan parlant d'una taula de diàleg que no existeix, que aquí li diem que és la taula de diàleg màgica. En realitat, aquest govern, que estan per un diàleg que s'ha de fer només quan ja has proclamat la independència i l'has fet efectiva, l'única cosa que està aconseguint, en realitat, és blanquejar tota l'activitat repressora de l'estat espanyol i del govern espanyol. L'únic que realment s'ha aconseguit de veritat amb això és que el Partit Socialista aparegui com un partit dialogant, que l'estat espanyol aparegui com un estat dialogant i a més, que no existeixi el problema català. I com us podeu imaginar, no es pot solventar un problema que no existeix. Ara mateix, ser català i voler la independència no és un problema, és una molèstia. I les molèsties es resolen internament.
Per tant, el problema que tenim ara realment és amb els polítics independentistes que no volen fer la independència. D'acord, David. En un moment tradueixo el que has dit perquè els telespectadors entenguin. Beraz, Davidek esan duena da handi batean Generalitateko gobernuak uste duela akats larria egin duela elkarrizketa mailarekin apostu hori eginez, jendea engainatuta sentitzen dela eta alderdi politikoetan dagoela egun arazo larriena, atsekabea igertzen dela eta elkarrizketa mailak ekarri duen gauzetako bat dela besteak beste nazioartean pentsaraztea Katalunian dagoeneko ez dagoela arazorik. Labur bilduta hori da Davidek esan duena. Elkarrizketarekin jarraituko dugu. Seguim amb la entrevista. La següent pregunta seria en quin punt es troba la força de l'independentisme al carrer? Quin repte és el major avui dia euskaraz? Zein puntutan da independentziaren indarra eta zein da gaur egun dagoen erronka nagusia? Doncs, a veure, ara mateix la gent al carrer està decebuda i està enfadada amb els representants independentistes. Només recordar que ara mateix no només tenim el 55% dels escons al Parlament de Catalunya per fer la independència, sinó que tenim el 52% del vot directe per fer la independència. Aquests partits independentistes es van presentar amb el seu programa per fer efectiva la independència i estan fent de tot excepte fer efectiva la independència. Llavors, la gent del carrer està enfadada, està emprenyada. El divorci entre la gent del carrer i les elits polítiques independentistes és enorme, és molt gran. I el major repte que tenim, segurament, és fer que les persones que estiguin al capdavant del moviment independentista a nivell polític realment facin la independència. I els que avui estan no només no volen fer la independència, sinó que el problema és que no estan fent ni autonomisme. Autonomisme el feia Convergència i Unió. Ells, en realitat, el que estan fent és autèntic col·laboracionisme amb l'estat espanyol. Ells estan anant contra el català, estan facilitant que hi hagi més castellà, ells estan imputant activistes independentistes, els persegueixen, de fet jo personalment això ho he viscut, i estan promocionant Jocs Olímpics espanyols, fan pactes amb el Partit Socialista i li donen estabilitat, fan pactes amb el Partit Socialista a Catalunya, els ajuntaments i diputacions. Per tant, estan fent el que faria un partit nacionalista espanyol. I això, aquest és el principal repte que tenim, que no siguin aquestes persones les que tirin endavant el procés i que siguin unes altres. Tot clar, David, tradueixo. Davidek esan du berriro ere berretzi egin du, ez? Gaur egun dagoen arazo nagusiena Katalunian alderdi politikoak direla, politikari independentistak, hain zuzen ere, dio estatu espainolarekin kolaboratzen ari direla, hainbat adibide jarri ditu, esaterako PSOErekin paktuak egitea, aurrera eramaten ari diren errepresioa, katalaren aurkako legeak eta beste hainbeste, beraz, ordezkaritza politiko horretan jartzen du arazoaren muina eta esaten du herritarren eta alderdi politikoen kupolen arteko distantzia geroz eta handiagoa dela, horixe da egin duen diagnostikoa. David, doncs, l'última pregunta. Vas estar dissabte a Donostia amb l'Eunai Apaolasa del moviment EUN. Veu estar xerrant sobre els reptes cap a una república basca i catalana. D'una manera resumida, quina reflexió destacaries? Esan dugu, ez? Larun batean izan zirela bertan Unai Apaolasa eta David Fernández, biak EUN mugimenduak antolatutako solasaldi horretan burujabetzari buruz hizketan eta nabarmentzekoak diren apunteak emango ditu jarraian Davidek. Doncs el meu resum, la meva reflexió, és que tenim molts punts en comú, que tenim estratègies compartides, que veiem molt clar que l'única manera d'avançar és fer-ho de manera unilateral, que en definitiva és el que ha fet el govern espanyol i els diferents governs espanyols i els diferents mandataris espanyols els darrers 4 segles. Llavors, l'única manera d'avançar és que nosaltres ho fem sense demanar permís i sense preguntar a ningú. I també una de les lliçons que m'emporto és que hem de teixir complicitats per fer efectiva la independència dels nostres pobles.
tant de Catalunya i de països catalans en general com d'Euskal Herria. Junts serem encara molt més forts, però ho hem de tenir molt clar. Hem de tenir molt clar que som nacions antigues, nacions mil·lenàries, enfront d'una nació espanyola que és imposada. La nostra legitimitat i la nostra existència no depèn de la Constitució espanyola de 1978. Tinguem mentalitat d'estats i avancem, que junts serem més forts i sense cap mena de dubte ho aconseguirem. Mezu horrekin, amb aquest missatge ens despedim. De tota manera, tradueixo una mica el que has dit. Davidek azkenean esaten duela da batera egin behar dugula Euskal Herriak eta Kataluniak, gure arteko estrategia amankomunak eta ditugun aukerak gora aipatu ditu, baina independentziara abiatzeko lana egin behar dela azpimarratu du eta bere ustez alde bakarrez aritu behar dela nabarmendu du, hau da baimenik eskatu gabe. David Fernández, ANCren lehendakari ordea. Muchísimas gracias por atendre'ns avui, muchísimas gracias por estar amb nosaltres en la Maica Televista i fins aviat, ens veiem. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hauek izan dira eguneko lerroburuak eta tarte bat hartuko dugu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango baitugu Naia Torrealdai, Bilgune Feministako kidea da bera. Orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen hamaika alde ikuspuntu gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, hamaika egin. Kaixo lagunak, ni Miru naizi, hemen da Miru. Eta laister, elkarrekin egongo gara, bai. Hemen da Miru. Ipinak, asmakizunak, jolasak, denetarik ikusiko ditugu, bat bihiru. Hemen da Miru, saioan, laister arte eta zoriontsu izan. Egunero legez, eguneko elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Naia Torrealdai, Bilgune Feministako kidea da bera. Eguerdion, eta ongetorri. Eguerdion, eskerrik asko. Gaur LGTBI-fobiaren aurkako nazioarteko eguna, gainera azken egunetan bi eraso salatu dituzte Euskal Herrian, bi eraso homofobo. Ez dakit, gainera ikusgunek batutako datuen arabera, azken urteetan hirukoiztu edo ia laukoiztu egin dira erasoak. Ez dakit zenolako diagnostikoa egiten duzuen? Bueno, diagnostikoa da txarra, ez? Esango neke emoten dala horrelako arrakala bat, ez? Ikusten dana eta gertatzen danan artien. Azken urteetan esango neke bai bizi izen dugula, ez? Horrelako pinkwashing bat edo
jendartean, eta mugimendu Transmariboioko elkarte asko kezalatu dabe, ez? Praidaren iruditei guzti hori, eta harrotasunaren egunereko, ez? Kalean dagoena, moten dabela homofobiarik ez dauela, eta bizi ezen duguna da, batez be pandemiatik nik esango honeke intentsifikatu dela, bai eraso homofo, bai eraso lesbofoak handitu direla, intentsifikatu direla, eta azken egunetako eraso honek, baina niretzako oso larria bai da, ez? Bilbon gertatu izen dela, zenbat hildako, horrelako kasu grabe baten eta zelako isiltasuna egondan, ez? Horren besterako kasu heltzeraino eta jendartean egondan isiltasuna horrelako gauzak gertatzen direnien kalea hartzeko ez gaitasune horretatik, ez? Eta nik esango honeke, inoz baino importanteago dela gaur egin diren mobilizazioetara eta egingo diren mobilizazio deialdietara agertzea, kainako 28ko plataforma gehienek deitu da bienetara eta indarkeria hori bizirik dauela ikustarazteko bai. Eraso guztien gainetik antolatzeak duen garrantzia, ez, azpimarratzea ere. Bai, antolatzea, elkartasuna eta indarkeria horrek benetan biziak aurretik eramaten da bezala bizibilizatzeko. Bilgune feministak 20 urte bete ditu aurten, eta urtez urte sexu eta genero arteko realitateak bistaratzen lanean aritu zareten, lehen errora ekarrita ez. 20 urtetan aurrera eginda LGTBI+ kolektiboen borrokei buruz zentralitatea hartu dutela esango zenukete, aurrera eginda? Nik esango neke bizibilizatuagoak bai badauzela, horre berba egin beharko genkebe gero benetan aurrera pauso horrek emon badira, ez? Bai jendartean eta bai instituzioetan, ez? Hor ikusten dugu zelako talkak eta zelako zailtasunak ematen da bezen translegea bera, ez? Onartzea, momentu honetan EAN parlamentuan eztabaidatzen ari dabizelatik, eta zelan sexu genero disidentzia bizi duten pertsonek, benetako babes eza, bizi dabiela gure jendartean, akaso, momentu batzutan, berba egin geinkebe bai, zelan euren errealitate propioa ukatzen dan, eta ez dago indarkeria handia horik suiz sarena ukatzea baino, ez? Baina, nik esango neke, herri mugimenduetatik, Transmariboio mugimenduetatik, LGTBI mugimenduetatik, eta, handi baten, bai, mugimendu feministatik indar hartu da dela, ez? Eta sexualitatearen politizazioa, eta plazerraren politizazioa izan dela, gure agendan zentraltasuna izan da den, zeregin bat, diskurtso bat, eta politika horretan jarraitzen dugula, ez? Lan asko dagoela egiteko argi eukinik. Gorroto diskurtsoekin lotuta ere, gogorakarriko dugu duela astebete eskaz Donostian, ez? Askabide abortatzeko klinikaren aurrean egin asmo zuten manifestazio hori edo ekintza hori, ez ultraeskuinak deituta, azkenean bertan berak gelditu zela mugimendu feministak deitutako hainbat eta hainbat pertsona hurbildu zirelako eta ekidintzelako azkenean, ez? Beraz, garaipen bat bezala hartu dezakegu hau ere. Bai, nik esango neke garaipena dela, dudabarik hor ikusten da ez, mugimendu feministak eta herritarrak eta donostiarrak momentu horretan erakutzi dien autodefentsarako indar guzti hori. Halan dabe, niri larri iruditzea azte, zelako erraztasuna dauen batez beba instituzioen aldetik, emakume ontzat oinarrizko eskubide bat dan hori, abortatzeko eskubidea legalki nahiko pintzekitaren hartute dauen legea izanik, onino estatuak erregulatzen dabelako nos hartzen dugu zengu gure gorputzaren inguruko erabakiak, eta badoiezelako, igual, bestelako aurrera pausak emoten, baina zelan berez legeztatute dauenien eskubide horren kontra ezin dela inongo mehatxurik, ezin dela inongo resistentziarik erakutsi, eta azken finean manifestazio hau egin zan. Geratu ban herriak eta geratu ban mugimendu feministak, baina ez ziren inongo bestelako mekanismorik erabili prebentzioan hori gertatu ez edin, ez? Eta hori da niri benetan larritzen hauena. Horrelako gorroto diskurtzoak, horrelako hitzorduak, horrelako ekintzak, zenolako lotura dute zuen ustez ultraeskuinaren gorakadarekin? Nik uste dut edala
lotura zuzena. Zango neke, azken urteetan borroka feministaren borroka feministari esker, eta feminista asko sartu direla espazioa nitzetan, alorra nitzetan, bai sozio-sindikalean, bai instituzioetan, bai mugimenduan, lortu dugu zela hainbat aurrera pauso, eta oroar sartzen garenien, horrelako momentu gerota krisi, gerota zera baten, polarizazioak emoten die, eta nik usteot horrelako mugimenduak horren erantzun bat direla edo horren ondorioa, eta azken finean heltzen direla guretzako horren oinarrizkoak diren borroka horretara edo aldarrikapen horretara horren kontra joanez, ez? Beraz nik esango neke dela erantzun bat, guk gure bidea egiten bagabizela, ez? Luzea badan ben, bagabizela ibilan eta horren kontrako erantzun bat dala. Izan ere, 20 urte, esan dugu bete dituela Bilgune feministak, kutsune bat betetzeko sortu zela, duela dagoeneko 2 hamarkada, paradisuak erretzen, hori da erabiltzen duzuen lelo hori. Zer lortu du Bilguneak 2 hamarkada luze hauetan? Bueno, nik esango neke bere garaizen lortu bala militantzia feminista eta militantzia oro harre ulertzeko beste era bat maile gainean jartzea, utxune horretaz berba egiten dugunean guretzako bai bazan importantea utxune hori sortzie, ulertzeko zelan guretzako sarean lan egitea eta identitate ezberdinak barnebiltzeko proiektu bat posible zala, proiektu feminista bat posible zala, eta azken urteetan lortu duguna batez beda hori, zapalkuntza ezberdinak elkar loturan jartzea, guretzako hasikeratik generoak eta klasetan nazio zapalkuntzak euren artean logika bat daukala eta sistema batek erantzuten dutzola eta zapalkuntzak elkar lotuak daudela eta Bilguneak maigainean hori jarri ban eta horren euskal feminismoaren gaurkotze ariketa asko egin dugu zala, eta horretan jarraitu dugula, eta nik uste lorpen handienetariko bat izen dela, diskurtsiboki zelan emon dotzagun buelta, zapalkuntza irukoitz horreri, sexu genero zapalkuntzak elkarlotuz, edo bestelako zapalkuntza batzuk gurera ekarriz. Eta paradisuak erretzen leloa da hori, azken finean, Bilguneak paradisu asko erredituelako, imaginario asko erredituelako, bai oinarte militantzia ereduan zentratuak egoazanak, hori, plazera bera politizatuz, indarkeriaren zentzua zabalduz, eta bestelako bide batzuk hartuz, eta proiektu politiko feminista oso bat maigainean jarriz eta hori posiblea dala, eta azkenien nik usteot Bilguneak batez lortu da dena da, jendarteari beba irakustea, aliantzen bitartez posible dala, eraldaketa egitie guk hasikeratik ulertu gendualako, guk bakarrik ezin dotzagula aurre egin sistema oso bateri, eta horretarako aliantzak eta herri prozesu baten kokatu behar dugula, herri prozesu feminista baten, nola ez? Eta hori da niretzako lorpen handiena. 2 hamarkada hauek gogora ekartzeko eta ospatzeko ere, itzordua jarrita duzue dagoeneko, jardunaldiak antolatu dituzuelako Oñatin, ekainaren 11 eta 12irako, egitarau zabala, zer dakar, aurtengoak? Bueno, guretzako 20 urte dire eta ospatzeko beharra geukon, ganera guretzako ospakizuna bera politizatzea bai importantea da, horrelako guneak sortzea. Beraz, hori, Oñatin ekainaren 11 eta 12an elkartuko gara, eta, ekainaren zapatu horretan 11an batez ere, bai inguru, tailer, hitzaldi ezberdinak jorratzeko, nahiko zentralak izango dire, bazizetoro arauen inguruko disidentziaz, zaintza krisiaz aritzea, ekofeminismoaz, egun nahiko pilpilean dauzen gai horrek, eta gero batez ere sartuko gara, kontzertuak, jai giroan, eta horre eukingo doguz kontzertu potenteak, Ginger taldeagaz, Txokolate Remix, eta DJ-ak, egongo dira ez, eta Ira taldeagaz batera, eta gero batez igandean nahi dugu gune zentral bat eukin, herri Baskaria,
Eta guretzako ez, herri bazkari feminista hori zelan ez, elikadura buru jabetzatik eta benetako elkargune bate izatea, animatzen dugu zelako, Euskal Herriko feminista, Euskal Herriko emakume, trans eta goia guztiak bertaratzea. Hortze deialdia eta hortze deialdiaren luzapen hori ere, eta beste berrikuntza batekin dator bilgunea aurten, izan ere Emagin elkartarekin batera liburu bat argitaratu berri duzuelako, dekolonialitatearen inguruan, hain zuzen araka ditzagun gure bazterrak, kritika dekolonialak zeharkaturiko ibilbide bat, izenburua duena. Zein helbururekin plazaratu duzu? Gure helburua izenburuan dago eta da gure bazterrak arakatzea, ez? Guk badakigu, guk feminismo dekoloniala ikasi egiten dugu, ez dakigu, ez? Ikasten gabiz. Eta gure helburua zen, batez be, gure aurreko topaketetara arte emondako hausnarketa guzti horrek, liburuzka batean jartzea, genealogia propioan edo euskal feminismoaren genealogia horretan beste urrats bat emateko, ez? Eta narratiba konpartitu bat izateko. Eta nik esango neke, helburua horretan datzala, gure hausnarketak eta batez be gure galderak, ze liburua dator galdera askokin, gure galderak, jendarteari biztaratzea lan asko dauelako gai honekin egiteko. Pendiente duelako Euskal Herriko mugimendu feministak dekolonialitatearen hausnarketa sakon bat egitea? Bai, oso pendiente. Euskal Herriko mugimendu feministaren parte da feminismo dekoloniala dauzelako, ez? Mugimendu feministan talde antiarrazistak, talde dekolonialak, baina, mugimendu feministako zurioi dagokigu, ez? Ariketa hori eitzie, horretaz kontzientzia hartzea, interpelazio horrek asumitzea, askura egiten badozkuen bez, ez? Eta horretatik gure espazioak mugitzea, bi alorretan diskurtsiboki, hau da, zentralak izan behar diren gai batzuk gure agenda feministan sartzea, bada migrazio politiken inguruan eta beste bat, botere harremanen edo praktika dekolonialen inguruan bere horretan, ez? Eta hor, badator oso ariketa, deskolonizazio ariketa propio bat, ez? Eta hori oso luzera doie, despatriarkalizazioa dakigun moduan luzea dan bezala. Ariketa hitz egiten duzu, desikasteari buruz ere hitz egin genezake, ez? Liburuan azaltzen duzue burbuila zuritik atera eta nolabait klik hori eginarazten dituzuen adibide batzuk plazaratzen dituzuela mahai gainean, privilegiotik abiatzen da beraz liburua, ez? Privilegio hori onartzetik eta gu ere nolabait zapaltzaile izan gaitezkela onartzetik? Bai, abiapuntua da privilegio hori aitortzea, eta horretan ardura hartzea, ez? Batez be, gure mezuan ikusteot hori dala, posizioa hartzea dala, importantea, ez dala bakarrik privilegioa onartzea eta ez, estankoan geratzea edo erruan geratzea, ez? Hori dalako oso komodoa bai, edo, zuzenean ignoratzea, dala horrekiko ardura bat hartzea, ez? Eta guk klak horretaz hitz egiten dugunean, normalean dire, bizi izen dugu zelako oso interpelazio zuzenak, ez? Feminista aliatuen partetik, gugaz pedagogia egine gure da bene feminista hoien aldetik, izen dire klak individualak, talde txikikoak edo oso kolektiboak, adibidez, Durangoko jardunaldietako mai inguruan egon zen klak kolektibo hori, bertako emakume razializatuek mai gainen jarri ebenien, mugimendu feminista Euskal Herrian rasista dala, bere horretan, ez? Eta horrek sortu eban sinergia da klak kolektiboat eta horretatik hasi gara, ez? Benetako ardurak hartu nahian eta jakinda, bidea luzea izango dela eta ikasian egingo dugula. Eta nola uztartzen da beraz dekolonialitate hori, klasearekin, nazio zapalkuntzarekin ere? Niretzako dekolonitatea ezin da ulertu klase zapalkuntza barik, ez? Borroka antiimperialista beti izen behar dalako antikapitalista, ez? Azken finen, historikoki, ez? Zergaitik dekolonitatea erabiltzen dan horrelako kapitala akumulatzeko, eta orain arteko kolonialitatearen jarraipen horrek
sortzen da bezalako logika oso, iparrego logikak, ez bakarrik privilegioa identitatearen inguruan, baina privilegioa klasearen inguruan, ez? Eta zelan sortzen diren negozio edo nitxo berriak kapitalismoan oso lotuta daude, emakumea razializatuekin, eta horregatik segaitzik ezin da dekolonitatea banatu genero identitatearekin. Eta nazio zapalkuntzarekin, niretzako galdera da, guk zer egin genezake, ez? Nazio zapaldu edo herri zapaldu moduen gure proiektua dekoloniala izateko, ez? Eta horretan dekogu pendiente gure historiaren errebisio bat, hau da, zeintzuk dira gure genealogiak, zeintzuk dira ardura hartu beharrekoak, zeintzuk dira gure zorrak, eta zeintzuk dira gure imaginarioak, ez? Eta hor dago, ez? Adibidez, Elkanoren afera guztia. Euskalduna zan, zer da euskalduna izatea, zer nahi dugu euskalduna izatea, ez? Eta gure simbolo bat da Elkano, ez? Eta nik uste dut hortik aurrera junez dela zer proiektu politiko eskaini nahi dugu, zer da Euskal Herritarra izatea, ez? Eta hor imaginarioaren barne euskalduna izatearen inguruko edo herritartasunaren inguruko hausnarketa oso sakon bat egin behar dugula, ez? Eta nik hor uste dut sortzen dela empatiaren momentua, ez? Azken finien oso zapalkuntza ezberdinak direlako, baina zapalkuntzen elkarlotura horretatik edo empatia horretatik sortu genkezelako, sinergia batzuk, proiektu politiko antzeko bat edo bidearen zati bat elkarrekin egiteko, ez? Burujabetza feminista, ez? Duguzuei paroli da bazuen helburu hori, ez dakit zein eratara ulertzen duzuen burujabetza hori? Guretzako burujabetza feminista batez ere da gure bizitzaren alor guztietan erabakiak hartzeko ahalmena izati, ez? Ulertzen dugulako, burujabetza ez dela bakarrik lurraldeari lotuta, hau da ez da bakarrik Euskal Herriaren burujabetza, hori bada be, bai da gure gorputzen burujabetza, bada be bai, ez? Bizibideen, hau da, bizitza sostenigarri edo bizitza sostengatzen duten prozesu guztizek edo jardun guztizen inguruko erabakiak hartzea, ez? Materialetatik afektiboetara eta enplegutik beste era bateko sareetatik jasotzen dugu zenak, ez? Eta guretzako burujabetzaren oinarria da hori, ez? Herri prozesu eta eztabaida baten oinarrituko da trantsizio feminista bat, ez? Eta trantsizio horretan, lehen aipatzen ebazen, herritartasun berriak, imaginario berriak eta aliantza berriak sortu behar duguz. Gaur egun eta etorkizunera begirare erronkak ez dira gutxi, ez dakit zein den bilgune feministaren edo elkartearen osasuna, ez? Arearen osasuna. Nola dago, hainbat pertsona dira bertan, nola daude harremanak? Nik esango neke pandemia izugarria izan dela, ez? Baina, nik esango neke oro har, ez? Herri mugimenduak eta mugimendu feminista bebai, ahuldu da dela. Baina, uste dut barriro gabizela, ez? Sare horrek berriro ere ikitzen, azken finien, militantzia feminista edo feminismoa oso hurbileko militantzia dalako, oso gorputzetik egiten dana eta oso presentzian eta ez hor dau bere hasiera. Eta pandemia baino aurretik heldu ginen mugimendu feminista oso indartsu batekin eta bilguneak, ez? Bere horretan bebai bere egitura oso indartsu egoan horreri guztieri bebai erantzuteko, egoteko eta bertan aliantzak egiteko, eta oin barriro gabiz lokaletik eraikitzen, herrietako kidei esker, beraiek egiten da bezen, ez? Lan horrek dire oinarrizkoak, azken finen gero bilgunea dana guzti hori islatzeko, ez? Eta erronka oso handi bat da, eta horregaitik topagune feminista bai egiten dugu, elkartzeko, harremantzeko eta ospatzeko gune bat behar dugulako, eukin dugu zen, urtiek eta ostien, ez? Aipatu duzu, ez herri eta auzoetan ari zaretela antolatzen, hausnarketa prozesuak irekitzen, biltzen, batzen, baina dena den 20. urte hurren hori buruan, ez? Ospakizun hori buruan, eta gainera begira dagoeneko ere. Bai, hori da, gure militantzia osoa dabil, ez? Aurkezpenak egiten, herrietan, nik esango neke jendea motibatua
dagoela aurkezpen horretan bai, sortzen dire konplizidadeak, aliantzak eta sarea indartzen doa herriz, ekaineko helburu hori izen da, baina azken finean herriek egiten gaitzuelako bilgunea. Mezu horrekin geldituko gara, eta zen geldituko gara beste berri batzuei, ekainera begira ere, urte hurren horretara. Eskerrik asko Naia Torrealda, Bilgune Feministako kidea gurean izategatik. Eskerrik asko zueri. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Gukotela biharrian nahiago dugu beitardi. Bai erreka pollita teierin, ta golfa biharrian nahiago dugu hemen bizi. Zergatikote, orain pesitza. Zergatikote, orain pesitza. Hemendik botatzeko beharko dute handiz bat. Botatzeko beharko dute handiz bat. Bai erreka pollita teierin, gukotela biharrian nahiago dugu beitardi. Bai erreka pollita teierin, ta golfa biharrian nahiago dugu hemen bizi. Zergatikote, orain pesitza. Zergatikote, orain pesitza. Hemendik botatzeko beharko dute handiz bat. Hemendik botatzeko beharko dute handiz bat. Berriz barriz Arostegia bizirik Zertako behar dute golfa Arostegia bizirik Makinak handire ospa Arostegia bizirik Nekazari eta gaztia Arostegia tokian Arostegia bizirik Eginen dugu kabian Arostegia bizirik Makinak handire ospa Arostegia bizirik Zapikutara pesisa Arostegia bizirik
Egunero legez, solastaldioari ekingo diogu, eta gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmelo Landa, eguerdion. Eguerdion. Gaur LGTBI-fobiaren aurkako eguna, horri helduko diogu lehenik eta behin, izan ere LGTBI-ko mugimenduko kideak kezkatuta daude, gorroto diskurtzuen gorakadagatik, behin eta berriro jasotzen diren erasoengatik, hain zuzen ere Arabako ikusgunek, Gasteizko ikusgunek LGTBI-fobiaren aurkako behatokiak 5. txosten argitaratu du, eta 4 urtean erasoak laukoiztu egin direla berretsi du. Beraz, egoera nahiko larria da, izan ere, aste honetan bertan 2 salaketaren berri ere izan dugu, bata Donostian eta bestea Araban, beraz, horrelakoek gogorarazten digute oraindik ere horrelako egunen beharra, ez? Bai, halaxe da. Nik egunaz hainbat kolektiboekin hitz egiten, eta euren keska eta euren ardura oso larria da, ez? Beldurra sentitzen dute, eta zuk esan duzu moduan diskurtso homofoboak kalte handia egiten dute. Eurek kontatzen dute, Samuelen asuntua pasa zenetik, ez? Eurek sentitzen direla babesa, euren babesa ez dutela, ez? Eta hori oso larria da, eta oso kezkagarria da. Nire ustez komunikabideek erantzukizun handia daukagu justo gai hauetan, ez? Babes gabe sentitzen direla, ez? Eta aipatu duzu informazioaren trataerak zenolako garrantzia duela, adibidez duela gutxi, ez? Izandako hilketen kasuaren harira, bazelako beldurra zelako mezuak igortzen diren, horretan ere, gero, pentsamendu kolektiboan eragina duelako. Eta gorroto diskurtzoen, baita ere gorroto diskurtzoen zabalketan ere edabideok dugun erantzukizun hori, ez da? Bai, horrela da. Azken erasoak aipatu dituzu, bata Araban Olibarri Gamboa inguruan gertatua, ez da, Arroia Biden. Egia esan, azken aldian zorionez, LGTBI plus kolektiboak babesteko erakundeak badaude, eta lanean ari dira, batzuk aspaldikoa dira, ez da, EGAM adibidez, Euskal Herriko sexu askapen mugimendua, gehitu ere hor dago, eta orain Lumagorrik egin du salaketa Gasteizen Araban gertatuaz, ez? Badaude, baina bereiek ere apuntatzen duten moduan, tratamentu integral bat beharrezkoa da, bai instituzioetan, bai legeetan, eta bai batez ere gizarte kontzientzian edo eziketan begira. Nik hau lotzen dut, azken aldian dauden joera batzukin, gizarte guztiz global da, neoliberal honetan, ez da, nagusi diren korronteak. Adibidez, eztabaida bat dago filosofia ikasgaiari garrantzia kentzeko hezkuntzan. Nik uste dut hori astakeria ikaragarria dela. Badakit gizarte hau, agintzen dutenek, asko baloratzen dutela teknika eta zientzia aplikatuak eta bar, baina, filosofia ez badugu garatzen, da gizartea ez badugu esitzen, printzipietan da baloretan, da horretarako da filosofia, gero halako gizarte bruto bat izango dugu, esan nahi dut, bestialismoa garatzen da gure gizartean, eta fasismoaren modu desberdinak agertzen dira, ez da? Hori pentsamentua baino gehiago antipentsamendua da gertatzen dena, baina konturatzen bazara fasismoaren sustraietan daude homofobia, arrazakeria, klase, nolabait esan klase jarrera zapaltzailea, hori guztia. Eta horri kontra egiteko filosofia beharrezkoa da. Orduan nik uste dut halako gauza kontuan hartu behar direla. Gizartearen korronte sakonean nola eraginda. Korronte sakona da batez ere pentsamendua, da filosofia, da gizarte heziketa. Ze gero errepresioa legea gartzelak aplika daitezke, baina horrek ez du konpontzen fondoko arazo hori, ez da. Aipatzen duzu, ez da, kontzientzia kritikoa, pentsamendu kritikoaren behar hori, prebentzio neurriak hartzeko behar hori, instituzioen aldetik, babes gabe sentitzen direlako, esan duzun bezala ez. Eta ez dakit zenolako sentsazioa daukazuen, borrokak aurrera egina ala, eta geroz eta eskubide gehiago izan ala, ea erantzuna ere beretsua den, ez? Bai, hori batzutan pasetan da, eta bai, pasetan dana da erasotzaileak impunitate osoz faten diezela, ez? Eta gainera, badibidez, oindala 2 aste, Zornotzan izandako kasua, ez? Izandako erasoa, kuadrilla baten izan zen. Orduan, bat hasten da, eta kuadrilla osua, ez? Respaldatzen dago, ez? Eraso hori, ez? Izare,
izunak, izun homofoak, eta gero salatzerakoan oso zaila da hori frogatzia, eta zure hitza bestearen hitzaren aurka, marikoi deitu ozta, eta hori ez da berdina deitzia marikoi, deitzia ez dakitxe, astokillo, ez da berdina, orduan hori frogatzia oso zaila da, eta hori bai arazoa da. Sakoneko arazoa, erpinazko dituena, eta pausuz horrera egin beharko dena, eta horrelako egunek behintzat horri buruz hausnartzera eramaten gaituztenak. Gaurkoan ere antolatu dituzte mobilizazioak, manifestazioak, gurean izan da gainera Bilgune Feministako kideak, berak ere aipatu du horrelako egunetan zeinen garrantzia duen antolatzeak, mobilizatzeak eta elkartasunak ere bai. Hemen utziko dugu gai hau, eta gezaldatuko dugu Euskarari buruz hitz egin behar dugulako, izan ere aurten korrika ospatu delako, herri urratza ere, bialdia etorritzear delako, eta azaroaren erdialdetik abenduraren hasiera arte ere Euskaraldia ospatuko delako aurten. Nolabait korrikaren lekukoa hartuta, hain zuzen ere Goiatze izan dugu gurekin, Euskaraldiaren koordinatzailea, ez dakit bere hitzak ditugun preste dagoeneko, baina aipatu digu pandemiaren ondotik egoera zaildu egin dela. Guretzat, norbanakoetzat bezala euskararentzat ere urte zailak izan direla azken bi hauek, eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, ustut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2020ko Euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, eta esango nuke Euskaraldiaren bigarren edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ariketa bera egitea horrelako baldintzetan. Hortxe Goiatxurkijoren hitzak baita ere aipatu digu, bi urte zail hauen ondoren kalera irtetzen ari dela berriro ere euskara, baina norbanakoen praktikak aurrera eramateaz gain ere beharrezkoa dela instituzioen partetik eta erakundeen partetik urratsak ematea. Nola ikusten duzu? Begira, nik uste dut hemen ere azterketa sakondu behar dugula. Esatea, badu egiati zerbait, baina esatea pandemiaren ondorioa dela orain euskara pairatzen duen egoera zaila, nik uste dut azterketa nahiko, barkatuko diazola esatea, baina nahiko epidermikoa dela, Nik uste dut arazo sakonagoa ditugula tamalez, eta aztertu behar ditugula eta ondorio praktiko batzuk atera. Begira, datorren larun baterako manifestazio bat deitu dute, oso ondo iruditzen zai, korrikak, euskaraldiak eta herri mugimendua batera Donostian, euskara aurrera, lemapean, nire apuntatu naiz, Bilbotik autobusez joateko, badaude autobusa joateko eta joango gara, Baina, begira, Bilbon bertan, adibide praktiko bat, gaurkoa, gaur arratzaldez daukagu mobilizazio bat zergatik. Osakidetzako gure osasun zentroetan mediko euskaldunak kendu egin dituztelako, kendu. Jubilatu egin dira eta ipini dituzten berria ez dira euskaldunak. Hori da egoera konkretu bat, ze gertatzen ari da hor. Eta jendea mobilizatu beharrean gaude, alako oinarrizko elementuak lortzeko. Zer ari da gertatzen hezkuntzan fondoko eztabaida horretan. Hemen ondorio bat dago, da larria denez agian ez gara ausartzen ateratzera, baina nik aurreatuko dut. Nik uste dut, azken 40 urteetan hemengo administrazioetatik jarraitu den hizkuntza politika porrotera agertu da, porrot bada, ez da frakasatu egin du. Eta esango du zergatik, 40 urte nahiko denpora da, balantze bat egiteko, eta balantzea da euskararen erabileran, ez dut esaten ikasketan, erabileran atzerakagoazela. Atzerakagoaz, eta lekuak kentzen dio, bai espainierak eta bai frantzesak, eta hor zerbait gertatzen da beraz. Atzerakagoaz, alako oinarrizko elementutan, benetan sakon aztertu behar da. Zergatik goaz atzeraka? Nik uste premisa faltzuetan oinarritu delako hizkuntza politika hori. Da argi esango dut, nire ondorioz, behintzat nik atera ditudan ondorioetatik, premisa faltzu bada elebitasunarena. Harrigarri egin zeit, atzo EITB 40 urte betetzen zituela eta hemen Bilbon jaialdi bat egin zuten, ondo dago, jaialdiak egitea batez ere zerbait ospatzeko badago. Baina nik EITB-ren balantzea egia esango dizut, ez da oso ospatzekoa. Zuzendari orokorrak, oraingoak esan zuen, begira, bakarra gara munduan programa elebidunak garatzen. Danik dio, ez da,
ez da laudatzeko gauza bat, zergatik. Elebitasuna bera, premisa faltsua dalako. Hemen elebitasunak ez du esan nahi, da hori ikusi dugu, ari gara ikusten, tamalez, berdintasuna ez du esan nahi. Elebitasuna esaten da, eta engainatu gaituzte, pentsatuz berdintasuna zela. Ez da. Esan ditut, Espainiera gainetik esarrita dago indarrez, bai legetik, konstituziotik eta gero praktikan. Da orduan, EITB, hau da, sistema, joko horretan sartzen den sistema orok, euskara, gaztelera, elebitasuna eta bar, nahi ala nahi ez dut esaten fede txarrez, baina nahi ala nahi ez, Espainierari nagusitasuna ematen amaitzen du etxean bertan. Da EITB-ri ari zaio hori gertatzen. Ez bakarrik EITB-ri. Zorionez, 11 bezalako medioa salbatzen dira zergatik. Euskara utzez egiten direlako. Elebitasuna da premisa faltsu bat. Ez da existitzen hizkuntzen arteko berdintasuna. Hau da, Euskal Herrian bertan, Espainiera eta frantsesa inposatu egiten zaizkigu de euskara baztertu. Sistema horren barruan, derrigorrez euskara galtzera doa gizartean. Hori aztertu behar da gordintasun osoan, da hori horrela, ondorio batzuk atala behar dira. Hizkuntza politika aldatu behar da sustraitik eta modu sakonean. Aipatu dituzu hainbat adibide, Osakidetzarena izan daiteke agian biztaratuena, pandemian zehar ere behin eta berriro horren adibideak ikusi ditugulako, nola euskaraz atendituta izan nahi, baina ezin, eta horrek hausnartzera eramaten gaitu, Euskal Herrian gaude, baina osasun zerbitzu publikoetan, edota erakunde publikoetan, zerbitzu publikoetan, merkataritzan, euskaraz hitz egiteko ezintasuna dago, ez dagolako bermatuta bertan lan egiten dutenek euskara jakitea, edota euskaraz hitz egin ahal izatea. Bai, alaxe da. Nire ustez, EITB-ren asuntoa niri minan handia ematen duzta eta pen handia ematen duzta, zen nire etxean gazteleraz hitz egiten da, nik ikasi nauen euskara ikastolan, eta nire etxean euskara bakarrik sartzen zen EITB-ko marrazki bizi duenetik, ez? Eta pen handia hartzen dut nire lehengusinen etxean faten nazenian, zeurek ez dute ikusten ez ebez euskeraz, ez marrazki bizidunak, ez programak, ez ebez. Eta hori oso larria da, ez? Osea, faten zare zure etxea, gure etxean egisa da euskaldurak ez diela, eta pena handiez nire gurasoe esaten dutzet, saiatzeko pixka bat, baina ez dira saiatzen, eta oso saia da 60 urteko pertsona bat aldatzia, ontsi ez, baina nik esperantza handia daukot, nire gazteekin, eta ikuste dut oso saia dela EITB berritzea, ontsi esaten dute, 40 urtean ospakizun hortan, Netflixen zer antzekoa egin nahi dutela, baina eskestotik niretako oso txartu da. Ikusentzunezkoetan jartzen dugu fokoa askotan, Netflix bezalako plataformetan, telebista publikoan, telebista eskaintzan, eta egia da, ikusentzunezko legearen arira, azkenean 110% kuota ezarriko dela, gero ikusiko da nola itzuliko den hori egitan, baina egia da, behin eta berriro kezkatzen duen gaia dela, referente falta, batez ere, etxeko txikienei begira, baina esaten duzunaren arira, Carmelo, erabileran ere badago hortxe hutsune handi bat, eta horrek ez du bata bestearekin lotzen, ez? Begira, arazoak sistemikoa direnean, hau da, sistema baten barruan gertatzen diren arazo estrukturala direnean, kasuan hori gertatzen ari da, adabakiek ez dute konpontzen ezer. 110%, hobeto 110%, ez 102%, ez da? Biztanda, baina adabaki horiek ez dute ezer egituran bertan aldatzen. Tamalez, esperientzia hori eduki dugu eta gordina izan da irakaskuntzan. Irakaskuntzan irakatzi egin da euskara bai, baina sistema osoa gero gazteleraren nagusitasun absolutoa baldin badauka gainera goiti berakoa. Hemen printzipio badago argia, Euskal Herrian gaude. Euskal Herrian ze hizkuntza ikastera behartzen gaituzte. Euskara ez. Gaztelera, behartu egiten gaituzte, konstituzioz, danok ikasi behar dugu. Bueno, hor injustizia ikaragarri bat dago. Bertoko hizkuntza baldin bada euskara, orduan euskara ez dute ikasi behar ez dakitenek Euskal Herrian. Biztan da hor hizkuntza politika errotik txarto dagoela, errotik, bertatik. Orduan, arazoa da sistema, zuze sistematan sartzen zaren.
Espainiar sisteman sartzen bazara, nahiz eta satitxo bat ematen dizuten, sistema horre jane ingo zaitu, eta hori ari zaigu gertatzen, hizkuntza politika aldatu behar da errotik. Zer esan nahi du horrek? Logikaz, Euskal Herrian dagonak Euskara ikasi beharko luke, ikasi. Gero, ze hizkuntza erabiliko da? Bueno, hori gizarteak erabakiko duen zerbait da, erabaki individuala eta kolektiba bai, baina berdintasunetik hasita hau da. Gaztelera baldin badakigu, jakin dezagun denok ere Euskara, Euskal Herrian. Da horrela, ni medikura banoa, medikuak ulertuko di behintzat, Euskaraz mintzatzen naizenan, gaur goizean joan naiz. Arazo handia daude, ez du detaien sartuko. Gero telebista esaten da, ez da, bueno, biztan da, nik hitz egiten dut hemen beste komunikabide bati buruz, komunikabide hori publikoa delako, hau da, guztiona delako, eta beraz, obligazio publiko batzu ditulako, nik ez dute orain komunikabide pribatu bat beste batetik kritikatzeko behar bada legitimotasunek, baina komunikabide publikoa bai, EITB publikoa da. Eta EITBek, adibidez, frogatu egin du praktikan, da ari da frogatzen egunero, Espainierari ematen diola nagusitasuna, ez daukantokian ere bai, adibide bat ipiniko dut begira. Voice, Vascos por el Mundo. Programa hori ikusten aritu nintzen atzo gabaz. Zergatik, nire lehengusua amerikanoa da eta euskalduna, boizikoa da. Eta orain hemen dago, Steve Mendibe, ez da? Eta deitu ninduen posik, aizu, lehengusu, begira, boize agertzen da gaur Euskal Telebistan. Eta non, Vascos por el Mundo, ipini nuen, ze gertatu zen? Begira, boizin, jente askok daki, bueno, dana dakite inglesa, jente asko daki euskara, eta jente gutxik daki espainola. Orduan, ze gertatzen zen, programan bertan, jentea behartzen zuten espainolez egiten edota euskaraz edo inglesez egiten bazuten espainolera itzuli. Hau da, aukera bat dagoenean boizin euskara eta inglesa zuzenean erlazionatzeko tartean behartzen dute espainola sartzera. Hori zer da? Hori da EITBek gaur egun egiten duen praktika, hori eskandaloa da. Hori da eskandalo bat. Euskarak ez dauka ahalmenik zuzenean inglesarekin harremana izateko, boizi bezalako toki batean hori gertatzen denean, espainola behartu behar duzu, nok eta EITBek, baina zer egiten ari dira. Hori da politika linguistiko erratu baten ondorio aberrante bat, aberrantea, hori da eskandalo bat. Eta hori salatu egin behar dut. Hortze zaldaketa, izan ere horrelakoak gertatu dira behin baino gehiagotan. Maialen, nola ikusten duzu egoera, kezkagarria? Justo ni atzo gonitzan eventu bat, egin zauela gogorak, eta justo zauen itzulera, ez dut esango zein zan, baina zauen kargu altu bat ezekiela euskeraz, eta bera hitz egiten eta ezekien euskeraz, eta gero ingelesez etortzen bada norbait, badauko tradukzioa, eta nik hori ez dut ulertzen, zuzare, kargu importante bat hemen Euskal Herrian, ez dakizu euskeraz, ezin duzu jentien aurrian euskeraz hitz egin, eta gero ingelesez badago norbait hori bai traduzitzen duzu, ero saiatzen zare, hori gazteleraz egiten, hori ez dut ulertzen besta, eta guretako kazetarientzako, ni gazteleraz idazten dut, baina euskeraz idazten dutena, eta euskarazko, igual, Amaika Telebista bertan egon zan, hori ezin dozu lortu, eta zelan lan egiten dozu, zelan komunikabidek, zelan aldo danin, administrazioek ez badakite euskeraz ez ez. Begira, nik uste ondorioetan eta hizkuntza politika berri bat behar dugula biztan da. Printzipio demokratikoagatik bakarrik lortu beharko genuke politika linguistiko berri batean, Euskal Herrian bizi den jende orok euskara ikastea, de euskara jakitea. Hori da printzipio demokratiko bat. Gero ikusiko dugu soziolinguistikan norantza eramaten gaituen, norantza daraman hor bai jentearen borondatea sartuko da. Baina orain ezin da borondatea sartu, ze jente gehienari esaio irakasten euskara, da aldiz behartu egiten da gaztelera ikastera. Ordan, printzipio demokratikoak eskatzen du Euskal Herrian jente guztiari euskara ikasteko aukera ematea, eta orain esaio ematen. Eta ez behartzea beste hizkuntza bat euskararen gainetik. Hori da antidemokratikoa guztiz. Nola da posible oraindik ere gure mandatariek ez ikustea hori? Nola da posible? Ez dute ikusten edo ez dute ikusi nahi.
Hortze gelditzen dira gertakariak, ere hartzen diren erabakiak eta gero dituzten ondorioak. Honekin lotuta, euskararekin lotuta eta Euskal Herriarekin lotuta burujabetza hitz egingo dugu. Aitzakia sartuta aurreko larun batean Donostian ehun mugimenduak iragarpen bat egin zuela, lehen burujabetza ekintza masiboa, ekainaren 4 iragarri dutena, eta bertan gainera batu egin ziren ehun mugimenduko kidea den Unai Apaolaza, baita ere David Fernández, Kataluniakoa, Asamblea Nazional Katalaneko lehendakari ordea, eta bertan hausnartzen izan ziren, ez? Zenolako erronkak ditugu, bai Euskal Herrian, bai Katalunian independentziara begira, eta hoiek biekin izan gara gaur goizean magazinean, entzun dezagun Unai Apaolaza. Mainguru hau jarri gendun, egin gendun batez ere entzuten eztan diskurso bat, ezta? Eta zena diskurso hori, pixka bat partio politikoen kosmobiziotik aratago dijoana eta Euskal Errepublikaz ari dena, ez? Normalean beti politikaz ari gerenean eta Euskal Errepublikaren kontutaz ari gerenean beti alderdi politikoen galbaitik pasatuta ulertzen dugu dena, ezta? Eta pixka hortik alde egiteko eta beste diskurso bat entzuteko antolatu genduen, ezta? Eta gainera berezia izan zen, zergatik? Ez genuelako gaztelera erabili, ezta? Berak nik euskaraz egin nuen, eta berak katalanez egin zuen, eta gero itzultzailea izan genuen, ezta? Beraz horre bai burujabetza ekintza moduko bat ere izan zen, ezta? Hortze Unairen azalpen hori, ez? Diskurtso berriak plazaratzea alderdi politikoetatikat, bai esan, Carmelo? Bai, detailea begira, oso asko gustatu zaitu, nahi esplikatu duena begira. Harreman bat euki genuen, bera katalanez da guk euskaraz. Hor daukagu, ez da, justu boizin behartu zutenaren kontrakoa. Hor ez da espainoli behar. Katalana eta euskara, eta ulertzen dira elkar, da bestalde iniziatiba nik salotu egiten dut. Nik albadut parte hartuko dut, Euskal Errepublikaren aldeko mugimendu hau oso garrantzitsua da. Ez da lehen aldia, azken denporan egiten dena, maiatzaren 7an, Azpeitian egin zen Euskal Errepublikaren eguna, naziogintza mugimenduak deituta, nian bertan izan nintzen, oso interesgarri izan zen. Hau da, Euskal Herrirako Errepublika bat aldarrikatzea, orain egingo den bezala, nik uste dut hori ere printzipio demokratikoa dela. Bueno, egunotan, ari gara berriro ere enpatzu berria hartzen borboiekin, errege meritoa ditzen duten horrekin, etorriko ote den ez dakin ora, edo joango ote den Galiziara, Madrilera, enpatzo izugarria, hori usteldua da, esan edot. Monarkia erabat usteldua dago. Ez dugu behar da, ez dugu nahi monarkia gehiorik. Eta orduan, errepublika egitekotan, Euskaldunok, aukere historikoa dugu, katalanek bezala, errepublika propio egiteko, hori da egokiena. Orduan, mugimendu hauek, dare gehiago jai giroan egiten badira, errebindikazio giroan, hemen egingo den bezala, txalogarria dira guztiz. Mugimendu demokratikoa dira sakonean. Bai, Azpeitin egin zen Euskal Errepublikaren eguna, maiatzaren 7an, naziogintzak, hau da, nazioaren eraikuntza lantzen ari den mugimendu horrek, eta orain ehunek, ehuntzen ari da herria, errepublikan propioaren, hau da, Euskal Errepublikaren alde. Txalogarria guztiz. Eta oso sintomatikoa, katalanak eta gu elkar ulertzea, beste bitartekotzarik ez errege, borboi, ez Madrileko instantziari gabe eta hizkuntza arrotzi gabe, oso ondo. Baina, zuri zer iruditzen zaizu ekimena, ezagutzen zenuen egun mugimendua? Ez, nagoen ezagutzen. Niri oso ondo bebai iruditzen zait, baina guzteko jaten igual alderdi politikoek ez dakita apostu bat egitea, ez? Ez antza denez, bada Euskal Herriko mugimendu askok independentzia nahi dutenak, eta gero alderdiek esaten dute bai, independentzia nahi dutela, baina ez dute frogatzen. Eta hori, arazoa da. Bai, David Fernández Kataluniako ANC-ko ordezkariarekin hitz egin dugu, eta oso kritiko agertu da alderdi politikoekin, ez? Katalunian esaterako elkarrizketa maila aurrera atera dutela, ateratzen saiatzen ari direla, ez? Eta ondorioa dela, nazioartean badirudiela Kataluniako arazorik dagoeneko ez dagoela, ez? Eta estatuaren zuriketa bat ematen duela horrek, ez? Elkarrizketarako prest dagoela pentsatzen dela, baina egitan hori ez dela horrela, ez? Beraz, kritika oso sakona egiten dio alderdi politikoei. Hemen ere horrelakoren bat ikusiko dugu? Era bat ados nago David Fernandezekin. Ezagutzen dut, bestalde, eta iruditzen zait oso persona fidagarria, bere koherentziagatik. Era bat ados neure oso kritiko nago alderdi politikoekin. Ze uste dut,
Maialenek ondo esan duen bezala, bai, aldarria egiten dute urtean behin gutxi gora bera, edo urtean bi aldiz, independentziaren alde, aberri egunetan da, hola. Baina ez dago programa konkretorik horretarako, hau da, desio, ez dakit desioa diren, baina behintzat ez dago horretara eramateko biderik ez dute erakusten. Eta niri hori eskandaloa, hori iruzur bat iruditzen zait. Nik uste dut, Euskal Errepublika aldarrikatzen baduzu, Errepublikara joateko bidea eman behar duzu. Begira, badago, beste batzutan egin diren gauzak ikasgai dira guretzat. Ez da, badago kasu bat paradigmatikoa da PSOE-rena, Estatu Espainolean. PSOE izan da Partido Republikanoa, OTAN-en aurkakoa, laikoa, sistema baten barruan kokatu denean, Espainiar, hau da, transizioaren sistema deitu horretan, Espainian, eta gobernua eta botere instantziak ikutu dituenean, zertan bihurtu da PSOE monarkikoa, atlantista, OTAN-en arteko aldekoa, orain OTAN-en aurrekontu militarra bikoiztu egin nahi du, hau da, Sahara saldu egiten du Marokoren monarkiaren mesedetan, esan nahi dut, eskandaloa da. Zu sistema baten barruan integratzen bazara, sistema horren ezaugarri guztiak hartzen dituzu, eta nik uste tamalez, bertoko alderdi politiko garai bateko alderdi abertzalei ere, ari zaie hori gertatzen. Orduan oso logiko ere izan zait, halako herri mugimenduak sortzea, Azpeitin, orain Apaolazak eta planteatzen duten ehun, edo naziogintza sortzea, planteatu zaizu. Euskal Errepublika nahi badugu bide bat. Eta berdin Euskaran. Euskara nahi badugu nazio hizkuntza izatea, bide konkretu bat horretarako, hizkuntza politika bat. Ja, inkoherentzia gehiegi daukagu hemen. Gauza bat esan da, bestelakoa egin sistema batean integratzen zarelako. Espainiarren transizio sisteman integratzen bagara, gureak Euskaldunonak egin du. Nik uste hori beste ondorio badala. Maialen, azken mezua amaitzeko, baikor zara horrelako mugimenduekin, horrelako Ezken nire ustez herria alde batetik doie eta gero alderdi politikoek beste alde batetik, ez? Eta ni asko fidatzen naz herri mugimenduekin, eta nik hemen uste dut Euskal Herri behintzat gehiena independentzia eta errepublikaren alde dau. Hortze gelditzen dira gaurko hausnarketak, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Carmelo Arana beste behin gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidearen eskutik, ondo izan.